Bueno, grabatuko dugu hemen lehenengo ariketa S bata, hortaz egiten du berria, solide txirikita, berriari ematen diogu, LH zurbi eta isopar. Gure kasuan solidoak egin behar ditugu. Vale, isoparrari ematen diogu, ordenatuan gaude, irikitzen dugu begia planoak ikusteko eta solido bat ingo dugu XY planoan. Gure kasuan zeroa ongo da hemen iskinean. Extruir esaten diogu, plano honetan, eta egingo dugu iskineatikan iskinea lauki zuzen bat, hemendikan hasita, non eun, isan, ian, eta angelua zero. Vale, honi baiet esaten diogu, bozeto egiten dugu, eta kasunetan eukiko ditugu 40 beherago. Vale, orduan, 40 jartzen dugu hemen, eta beraka, ez goraka, beraka. Eta terminar. Honetaz aparte, garrantzitsua da, hemen lapitzatxo hau ez ateratzea. Hortarako, nahi eta nahi ez, enberrauko hauna, da hemen ber. Barkatu, herramientas, verificar, bai, colores de relaciones aktibatuta egon behar du, eta editatze baldin badugu ez da berriro hasiera joan da, fotosion honetan, eta esaten dugu editar perfil, hemen, beltzez egon behar du hau. Bai, hortarako egin behar dugu da mugatu. Hartu behar dugu hau honela, eta mugatuta esan edo da, beltzez dagoenean esan edo mugatuta dago. Vale, urun kasu honetan ja lotuta dago. Eta esaten dugu, baietz, eta bukatu. Artxibo, guardar como, eta esaten dugu, gure kasuan, S bata dituko diogu, ne kasuan sartuko dut hemen escritorioan, talde honetan, bueno, hor dauzkaldeno, salbatuko ditut, bueno, hortxe kanpoan, S bata bezala, maiuskuletan, S bat. Eta guardar. Vale, hau izango ditzake lehenengo solidoan. Eta posible dugu baita ere ber aukera hartuta argi honekin pintor de piezas eta esango izan olen berran hone egizten zaretenean, bai, aukeratzen dugu ze kolore jarri nahi digun, ariz gorri esaten dugu, eta esaten diot zeni nahi diodan jarri gorri egon. Arpegi esaten baldin diot gorria arpegi hau eta hau, beste kolore bat ematen diot, adibidez berdea gaikaldeari, eta hori gurtzen dut hasiera batean. Eta esan da bezala, artxibo eta guardar. Ez bat hori, ja salbatuta akat era honetan.